Ba, gaude, arrespalditan, eta hemen daukagu karpa nagusia, txosnagunea, tomateak dantzan. Uaa, zelako zorabioa! Eseriko hartuko dugu gure txokoa, el sofá de Chester. Tasio baldi mazen ugarteko erregina, pues hemen gaude, literalmente, erretez daian deneko monarkiarekin zelan zaude. ¡No! Izena, ber! Peio! Peio, eta noa zara? Retez dian deneko, obvio. Netorri gara aiarako jaietara, ez da zer ospatzen da gaur. San Prudentzio... San pilo bat ditugu, baina guk gaur ospatzen ari gara da San Aiar aldea, ez da? Hombre baietza, mauzarren urte horrena, zoriona! Zorionak! Zein da zure haurtzaroko barraka gogokoena, Peio? Berez, aiarako jaiak izan da, nire ustez koltsonetak izan direzela, nire ustez nire haurtzaroko lan mitikoena. Eta itzuliz Aiar aldera, oroitzen za, ea noiz baita aterazaren egunkarian, oran, zoriondu zaituzten momentu batean, edolako momentu batean ikastolan. Murrioko ikastolarekin bai atea naizela, eta bebai, Laudioko ikastolaren jaian bebai atea egin naiz mitik Baskari horretan, ustut baiet. Zelako momentuak, joatezaren hogia erostea deko zuzua Aiar aldea hor zure horpeiarekin. Eta nola bidaltzen den argazki hori familiako taldetik. Entan, Peio zertan David, pues existitzen. Hombre, hashtag Peio famous. Etorri Aiarako herrietara eta gora Aiar aldea, ez dakit. Gora Aiar aldea euskalduna! Bai! Bota gaituzte, kapitalismo zikina. Ez, gara sartzen, kapitalismo zikina. Barrakak publiko eta duinak. Gora Aiar aldea! Gora aldea! Egunon, tanongoak zaete? Luiandoko! Vitoria! Esan behar jazue, zer nahiago duzuen. Arrankudiaga edo Amurrio? Amurrio! Amurrio edo Menagarai? Menagarai! Zer dauka Menagarai? Giroa, animaliak! Menagarai edo Janteno? Aiar aldea maitea, bereitu behar ditugu Janteno eta Retez de Janteno. Kaixo, hemen gaude norekin? Ekanerekin. Ekaneroko zara? Luiandokoa. Badakizu bakarren urte hurrena, den Aiar aldearena. Eta gaude, 15. urte hurrena ospante. Eta zein ezago zenuke dela zure Aiar aldeko herri gogokoena? Luiando. Luiando top. Hola, Luiandoko alcaldesa. ¡Hola, Luiandoko alkate daukago! Te tenemos. Nola ditzen zara, Luiandoko alkate? Maite naiz. Maite, zela donde hemen juerga? Ondo. No, ze horretan arte geratuko zara, Maite? Ai ez daki. Ez daukak dudarik, Zer afaldu duzu? Ez. Ez ebes, bokata bat Maiteren txat. Ez afaldu, zoromo bokata ja! Gara bilatzen, Aiar aldeko kirol nazionala. Zein uste duzu izango litzatekin? Bajaia! Euror, a ber, izenak? Andere, Iraia, Irati, Cayetana, Tanongoak zaete? Artxiniega, Luiando, Laudio, Amurrio. Bale, eta badakizute zein den aurten Aiar aldeko urte hurrena? Eskatu behar dugu komodin del publiko? A ber, bilatu norbait, venga. Hemen erantzuna aurkitzen, edo gutxinen saiatzen. A ber, Amalau, gertu? Amabos, Ondo, eta ikasbidai bat prestatu beharko bazenuten hemendik Aiar aldean non izango zen? Amurrio. Eba, Reborrean dagoelako toki asko, kontzertuak eta ala egiteko. eta farran botatzeko, farra batzuk joteko? Zer ginde, Laudio, oke? Herriko. Musu batzuk emoteko non emango zen dituzkete? Negan dagoela jende gutxi. El Mirador. Mirador. Gora Aiar aldea!